Jakina den bezala, 1984garren urtean tiroz hil zuten Santi Brouard bere Bilboko kontsultan, eta bere heriotzak zirrara handia eragin zuen Euskal Herrian. Hasi alderdiko lehendakari, HBko mahai nazionaleko kide, Bilboko alkate orde, parlamentari, mediku, pediatra, nola harrapatu bera bezalako pertsona karismatiko baten ertzak gidoi batean. Ez zen erraza eta buelta asko eman ondoren kronologia konbentzionalari uko egitea erabaki genuen, eta nolabait atalkatzea, antolatzea ipuin modukoetan komikia, geruzaz osatutako novela grafiko baten bitartez. Horrela ataletako batean, haren pediatria kontsultako giroaren bitartez, Garaia eta Santiren soslai profesionala eta gizatiarra azalduko ziren, beste batean hasiko bileretako giro asambleario amaiezin hura, hirugarren batean hura hiltzeko komatxo artean enkargua jaso zutenen prestaketa, thriller kutsuko amu horrek ezin zuen faltatu. Eta horrek, jakina, geruza bidezko antolaketa horrek ahalmentzen zigun istorioari arnasa ematea, pasarte xamurragoak tartekatzea, berez oso gordina izan zitekeen istorio baten baitan. Politikari buruz, erruz eta oso jakinaren gainean hitz egiten zen sasoia izaki, pertsonaiek ere asko hitz egin zezaten nahi nuen, komiki parlatua egitea zen, gure asmoa. Niri behintzat beti inbidia handia eman izan didate film demagun italiar edo frantses horiek, non elkarrizketa mamitsua narrazioaren parte eta tramaren parte bihurtzen den. Baita ere zorte handi bat izan nuen, eta izan zen bere agenda, Santi Brouarden agenda eskuartean izatea. Eta agenda horretan, bere garai hartako kide eta adiskideen helbide eta telefonoak agertzeaz gain, nire sorpresarako topatu nituen baita ere hainbat eta hainbat zita literario berak eskuz idatziak, eta nolabait dramara ekarri ditudanak eta fikzio espekulatibo bat egiten, lagundu digutenak. Zuri beltzean ematea beste erremediorik ez zegoen, hasieratik ikusi genuen hori nahiko garbi. Eta laurogeigarren hamarkadako fresko bat izatea ere nahi genuen, ez? Ondoan ikusten da garai bat, giza jende bat, laurogeigarren hamarkada Euskal Herrian.